Ainorako gazte batzuk eraistear diren Rezola lantegi ondoko etxebizitza bloke hau okupatu dugu. Egun batzuk daramatzagu bertan, oso gustora gaude eta bertan jarraitzeko asmoa dugu. Irudietan ikus daitekenez, etxebizitzak egoera honean daude, eta eraiste arriskuan dauden arren hormak ondo daude, sabairik ez da erortzen eta lurra laua da. Tamalez, zur eta argindar konexiorik ez daukagu oraindik. Gogorarazi nahi dugu bloke honetan beste 30 etxe daudela hutsik. Denak honen antzekoak, 3 gela dituzte, sala, sukaldea, komuna. Bestalde, kalean ikus daitekeen bezala, eraistelanak hasi ez diren arren, etxetatik gauzak ateratzen hasi dira. Bi honekin jendea ona etortzera animatu nahi dugu. Etxebizitza bat okupatu, bertan bizi eta inorgan bizi nahi dugula, eta inorgan bizitza posible dela aldarrikatzera. Azkenik gogoratu, ainorga bizi bat nahi dugu, ainorgan bizi behar dugula, ez dago beste modurik.